euro bizkaia.eus atarian. Bizkaia egiten. Gabon, otsaiak 8 dituenean greba eguna izan dute Bizkaiko zahar egoitzetako beharginekela eta lab sindikatuek deitu dute bigarren greba hau eta gaurkoan ere Eusko Jaurlaritzak grebarako eskubidea urratu duela ohartarazi dute. 100% zerbitzu minimoak ezarri baititu. Bizkaiko zahar-etxe pribatuetako langileek bigarren greba eguna dute. Labek eta elak deituta, gaurkoan ere Eusko Jaurlaritzak grebarako eskubidea urratu duela salatu dute sindikatuek. 100% gutxieneko zerbitzuak ezarri dituelako. Ela eta lab sindikatuek protestak egin dituzte Bilbon bereizirik. Biek ala biek eskaera nagusia eduki dituzte. Lan baldintzak sektore publikoko beharginekin parekatzea eta patronalak negoziazio maila desblokeatzea. Arrazoiak anitzak dira, alde batetik patronala guztiz blokeatuta dauka mahai negoziatzailea eta bestetik diputazioa oraindik ez du hartu lan gatazko honetan duen ardura. Bizkaiko Foru Aldundiari erantzunkizuna ere eskatu diote. Urtebete daramatzate patronalarekin negoziatzen, baina patronalaren nahia lan baldintzak izoztea dela nabarmendu dute. Bai, ez gaitu geratzen beste aukerarik, ez? Urtebete daroigu mai negoziatzek zabalik, baina han proposamena bakarri da lan baldintzak kongelatzea. Horren aurrean, labek argi dauka gatazkaren konponbide bakarra desobedientzia da. Labek argi dauka patronalak ulertzen duen hizkuntz bakarra desobedientzia dela eta hori da gu hartuko dugun bidea lan gatazka honen konponbiderako. Elak ere berretzi du borrokatuko duela eskaera nagusiak lortu arte. Lan baldintzak kongelatzen badiraz eta 255 milioi pintxe badiraz mai gainean, langileentzako ez dago ezer. Eta hau da, proposamen bat modelo bardinaz aurrera segitzeko eta gu ez gozadoz. Eta horretan borrokatuko dugu lortu arte. Hitzarmen negoziazioaren blokeoaren erantzuleak Sergio Murillo, Bizkaiko gizarte ekintzako diputatua, eta Gezka, Lares eta Elba patronalak direlaz ohartarazi dute. Greben arira, osasungintzan gainera, Eusko Jaurlaritzako osasun sailaren eta osakidetzako zuzendaritzaren inmobilismoa ikusita, mobilizazioetara joko dute berriro osakidetzako beharginek. Zatze, Ela, Lab, Komisiones Obreras eta UGT sindikatuek iragarri dutenez, bi greba egun egingo dituzte otsaila amaieran, hilaren 25 lehen arretan izango da lan ustea eta 28an berriz osakidetza osoan. Mobilizazioetara deitzeaz gain, sindikatuek erabaki dute mahai sektorialean planto egitea. Salatu dute osasun sailak edukiz ustu duela espazio hori hala ohartarazi dute. Ez dutela bertan berriro parte hartuko benetako negoziazioa planteatu arte. Salatu dutenez, osasun sistema publikoaren kudeatzaileen izaera antidemokratikoa geroz eta larriagoa da. Bada osasuna, zizurria hitz egiteko ordua ailegatu eginda, izan ere, bihar batzekoa da labi, Euskal Autonomia Erkidegoan indarrean dauden neurri murriztatzaileak lusatu ala ez erabakitzeko, izan ere, neurriak otsaiak 13 igandera arte daude indarrean, horrez gain, lurralde arteko batzordeak erabakita, ostegunetik aurrera, kanpoan ez da musukorik erabili beharko. Dekretua asteazkenean argitaratuko da eta ostegunean sartuko da indarrean. Ipar Euskal Herrian berriz asteazkenetik maskararik gabe ibil daiteke kanpoaldeetan. Horrez gain, kirolekitaldien edukiera kanpoko eremuetan 175-tik 185-era handitzea adostu dute ministroen kontseiluan eta 150-tik 175-era itxiak badira. Tagaia zaldatuta duela urtebetetik abian da hidrogenoaren korridorearen egitasmoa eta dagoeneko martxan dira 51 proiektu aurten bertan 200 milioi euro inbertituko dituzte korridorean eta inbertsioaren 30% Europako funtsetatik etortzea nahi du egitasmoko presidenteak jarraian, xehetasun gehiago. Duela ia urtebete hidrogenoaren euskal korridorea eratu zuten. 78 erakundek egin dute proiektuarekin bat.
BHBC egitasmo handia da, 1.300 milioi euro inguruko inbertsioa egingo baitu 2020 eta 2026 bitartean. Zuzenean gutxienez 1.340 enplegu eta zeharka beste 6.000 zazpiru sortu nahi ditu. Asmoa da urtean 20.000 tona hidrogeno ekoiztea eta karbono dioxido isuriak urtero 1,5 milioi tona murriztea. Europako funtsetarako hautagai sendoa zela zioen Pedro Azpiazu ekonomia sailburuak. Y creemos que pues puede ser un gran proyecto, que es un proyecto sólido, es un proyecto además empresarial, que nos parece magnífico que sea un proyecto empresarial, y si consigue máximo los recursos de Europa, pues perfecto, ¿no? Baina zenbat diru espero du hidrogenoaren euskal korridoreak Europako funtsetatik? Jose Ignacio Zudaire korridoreko presidentaren arabera proiektu gehienetan inbertsioaren 130 eta 140 inguru lagundu beharko litzateke gutxieneko errentagarritasun bat izateko. Horrek esan nahi du 450 eta 600 milioi euro bitartean beharko liratekeela Europatik. Hurrengo 5 urteetan korridorean 1.500 milioi euro inbertituko direla kalkulatzen baitute. Hidrogeno berriztagarriaren ekoizpenera joango dira hidrogenoaren korridoraren lehen indarrak eta egitasmo nagusiak 3 elektrolizagailuren inguruan eratuko dira. Hala nola Petronorren muskitzen duen findegian 2,5 megabateko elektrolizagailua izango dute hidrogenoa sortzeko. Elektrolizagailu handiago bat 10 megabatekoa Bilboko portuan egongo da, erregai sintetikoak ekoizteko Petronorren lantegia elikatzeko. 2024 urtearen hasierarako nahiko lukete lanean elektrolizagailu hori. Eta ondoren 2025 urtearen hasieran iritsi beharko luke 100 megabateko elektrolizagailuak, Petronorren muskizko findegia bera hidrogeno berriztagarriz hornitzeko. Bestetik, pauso 2 baino ez dira falta Usansolo Bizkaiko 113. herria izateko galdeketa egitea eta Bizkaiko batzar nagusiek desanexioa onartzea horiek horrela, ia 40 urte ditu banaketaren borrokak. Agustina Izpurua Usansolo herria plataformako kidearekin izan gara eta nabarmendu egin du prozesu horretan borondate politikoa falta izan dela gehien bat. 1988an hasi zen Usansoloko desanexioaren lehen etapa eta hainbat urte abiatutako prozesuan urratz garrantzitsua eman dute. Zehazki Usansolo auzoa Galdakaotik bereizi eta Bizkaiko 113. udalerri izateko. Usansolo udalerri gisa eratzeko eguna gero eta gertuago ikusten dute Galdakaoko auzoa den eremuko herritar askok. Izan ere, Galdakaoko udalak gehiengo oso onartu du Galdakaoko eta Usansolo bereizita bi herriek izango dituzten ezaugarri nagusiak zehazten dituen memoria eta Usansolotarrei desanexioaz galdeketa egitea ere onartu dute. Gainera, Bizkaiko Foru Aldundiak oniritzia eman dio horri. Galdakaoko udalak joan den astean onartu zituen memoria eta galdeketa. 12 botoekin aurrera atera zen erabakitakoa. EH Bilduren 6rekin, auzoak taldearen 3rekin, Usansolo herriaren 2rekin eta Elkarrekin Podemoseko botoarekin. EAJko 6 zinegotziak abstenitu egin ziren eta kontra bozkatu zuten PSeren 2 eta atxikitu gabeko zinegotziak. EAJko zinegotzi Fernando Izagirrek aipamen egin zion Espainiako gobernuaren erregimen lokaleko 13.2 legeari. Esateko desanexioak horma batekin topo egingo duela. Lege horren arabera, eremu bat segregatu ahal izateko gutxienez 5.000 biztanle izan behar ditu. Edonola ere, datorren martxoaren bukaeran Usansolotarrek desanexioa nahi duten erabakitzeko galdeketa egingo dute. Honen arira, Eguerdiko magazina, Iñigo Hernando, Galdakaoko alkatea izan dugu gonbidatu nagusi gisa eta horrela mintzatu da. Gu 2019an heldu ginen gobernura eta gure konpromisoen artean, zuk esan duzun moduan, hamarkadetan zehar, korapiatuta egondan arazo honi, irtenbide bat ematea izan zen gure konpromisoa. 2020an, hasieran 2020ko urtarrian, osoko bilkuran, prozesu guzti honi hasiera ematea, oniritzea eman genion, eta puntu honetan gauz. 2 urte eman duguz Aldundiagaz batera, memoria eratzen, memoria tekniko, ekonomiko, soziologiko, juridikoa eta bideragarritasun azterketak eratzen, eta puntu honetan gauz. Ointxe bertan, aurreko osoko bilkuran onartu zena izan zen memoria hori Aldundira igortzea eta galdeketa, esan duzu moduan, galdeketa deitzea.
Orain teknologia ardatz, WhatsApp, Facebook eta Instagram sare sozialen jabea den Meta enpresak zenbait zerbitzu Europatik erretiratzearekin mehatxatu du azken orduetan. Amerikako Estatu Batuei datuak saltzea debekatzen badio Europar Batasunak. Instagram eta Facebook Europatik ezabatzearekin mehatxatu du Meta enpresak. Europarren datuak Amerikako Estatu Batuetara bidaltzerik ez badu erabakia hartu beharko duela adierazi du Mark Zuckerbergen konpainiak. Ez du argitu erabakiak WhatsAppi ere eragin diezaioken. Hain zuzen, Europan indarrean dauden hainbat legek eta arauk eramango lukete enpresa bere produktu batzuk Europatik erretiratzera. Izan ere, AEB-tako segurtasun eta trukearen batzordeari bidalitako txosten baten arabera, legeok agindu egiten diote nola transferitu, prozesatu edo jaso ditzakeen zenbait datu mota. Eta horrek bere negoziorako hilala bizikoak diren datuei eragiten die. Zehazki, Estatu Batuak eta Europaren arteko pribatutasun ezkutua izeneko ituna aipatu du Metak. Europako Batasuneko Justizia Auzitegiak bertan behera utzi zuena 2020ko uztailean. Halaber, SCC izeneko lege oinarriekin ere arazoak ditu enpresak. Irlandako datu babeserako batzordeako hartarazi baitio, balitekela SCC kontratu horiek ez betetzea Europar Batasuneko lege orokorrak. Bestaldetik, argia sariak banatu dituzte dagoeneko. Saria jaso dutenak nortzuk diren jakin nahi, adi bideora. 2022ko argia sariak iragarri ditu argia komunikabideak. Euskarazko komunikazioan nabarmendu diren pertsona, talde, enpresa profesional edo proiektuei eskaintzen dizkie urtero sariok komunikabideak. Hainbat alorretako irabazle bana izendatuz. Hain zuzen, ikus-entzunezko, irrati, internet, prentsa, kanpaina honenaren eta merezimenduzko sari berezia ere banatu dute. Azken hori, Ipar Euskal Herriko Irulegiko irratia, Gure irratia eta Siberoko Botza irratiei eman diete. Izan duten ibilbidea aitzindaria omentzeko, azaldu dutenez. Duela 40 urte izandako ausardia eta orduz geroztik Euskal Herriari eta Euskarari egindako ekarpena saritu nahi izan dutela nabarmendu dute. Gainerakoan, Aiaraldea komunikabideak jaso du prentsaren argia saria, Tubasekseko langile borrokari buruz egindako jarraipena dela eta. Bertako kide Izar Mendigurenek, tokiko komunikabideen garrantzia nabarmendu du saria jaso ondoren. Tubacexeko gertaeretan oso agerikoa izan dela, ez? Medio handiek zer erakutsi duten eta zer ez duten erakutsi eta bertako hedabideek egindako lanak ze aukera eta ze jarraipen mota ematen dizkien. Interneteko atalean Euskal Musikaren badok.eus atariak jaso du saria. Euskal musikarentzat eta haren zaleentzat ezinbesteko itsasargi izateagatik. Proiektuaren garapenari egin diote banatzaileek erreferentzia. Euskal musikari buruzko entziklopedia gisa izena urte gutxian zabaldu eta biderkatu da. Panorama musikalari buruzko berriak, abesti eta diskoen estreinaldiak, elkarrizketak, abesti zerrendak, kontzertuen datak argitaratzen dituzte, besteak beste, baina katalogo izaera galdu gabe. Archipelagoa fikzio podcasta saritu dute irratiko atalean, Ulumediak eta EITB podcastek ekoitzia. Ikus-entzunezkoen alorrean aldiz DABA proiektua omendu dute, eta azkenik, pantailak euskaraz ekimenarentzat izan da kanpaina honenaren argia saria. Streaming plataformetan euskara bermatzeko herritar talde batek abiatutakoa. Hemen gauzak beste modu batean egiten ditu. Bestetik, sariak izpide, Bergarako Udalak eta Olaso Dorrea Fundazioak abian jarri zuten, Monzon Ganusa saria herrian geratu da aurten eta 2 sari banatuko dira. Jose Luis Elkorok eta Mari Carmen Aiastuik jasoko dute Euskal Herriari bizitza beste betelan eskaini diotela aitortu eta omentzeko. Hortxe duzue bideoa eta bueltan elkarrizketa izango dugu gurean, ez galdu. Datorren hilean 41 urte beteko dira Telesforo Monzon hiltzela. Utopikoa! Egiten diote munduari aurrera arazi. Zuek utopikoak ekarriko duzute Euskadiko askatasuna!
Monzonek eta Maria Josefa Ganuzak bezala bizitzaren ardatz nagusi Euskal Herria, Euskara eta Euskal Kultura izan dituzena komentzeko, Monzon Ganuza saria sortzea erabaki zuten iaz Olaso Dorrea Fundazioak eta Bergarako udalak. Esan nahi hori izango du egun honek, ez pixka bat bizitza oparo horiek ospatzearena. Lehenengo saria Ipar Euskal Herriko ikastole mugimenduan aitzindari izandako Libe Goñi Seaskako lehen andereñoari eman zioten. Aurtengoan saria herrian geratu da eta bi sari banatuko dira. Jose Luis Elkorok eta Mari Carmen Aiastui jasoko dute, Euskal Herriari bizitza bete lan eskaini diotela aitortu eta omentzeko. Egindako egin dugu, guk egin nuen gure garaian, eta nik uste dut eredu bat utzi dugula jarraitzeko bide hortatik. Jose Luis Elkorok 1976ko alkaten mugimenduko figura emblematikoa izan zen. Euskal Herriak bere izenean hitz egiteko instituzio eta botere legitimoak ez zituenean, bozeramaile eta ordezkari ez ezik herriak gobernatu ere egin zuen alkate ausarten taldekoa. Eta Mari Carmen beti izan du ondoan eta babesten beti kide. Nortasuna, gure eskubideak, gure jabetasuna, batez ere Euskal Herria behar duen jabetasuna, ez gara jabeak. Beste batzuk aintzen dituzte, eta guk egin du behar dugu. Gure helburu nagusia hori da, jabetasuna. Aurtengo Monzon Ganuza saria martxoaren 10ean Bergarako seminarixoan izango den ekitaldian jasoko dute Elkorok eta Aiastuik. Ia, aurreantzean, gehigaran, gaur ditzeran bezala denok elkartuta urratsak ematen. Amaikak aukerak eskaintzen ditu. Eman aukera amaikari. Aukeran, amaika. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Amaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun. Bat izan, Amaika egin. Gabon berriro atzo komentatu egin genuen Iratze Zorzabal Euskal Presoiaren aurkako epaiketa hasi berria eta gaurkoan bigarren saioari ekin diote Madrilgo Auzitegi Nazionalean. Zorzabalek azpimarratu egin du eta salatu egin du ere torturapean jo zuela bere burua errudun. Horren inguruan aritzeko gurekin dugu gaurkoan dozugu platoan zuzenean Kima Arzuaga. Gabon, eta ondetorri gurera. Bai, gabon. Kima, Iratze Zorzabalen laguna zara? Eta Bi Arnaz dokumentalaren bultzatzailea edo bultzatzaileteko bat. Hasiko gara ondo badiritzozu dokumentalaren inguruan aritzen. Konta eguzu pizkate zein momentutan erabakitzen duzue dokumental hori garatzea edo aurrera eramatea? Bueno, dokumental hau egitea pentsatu genuen orain dela urte bete, urte terdi jakinda Iratxe espainaratuko zutela. Eta bere espainaratzen zutenera momenturako pixkat bere auzia pixka mugitzeko eta hola hasi ginen dokumental lagunen arteko gauz bat izan duzen. Gero bihurtu da herrikoia eta horren uste dut handitzen ari dela eta gu pentsatuko genuenatik handitzen ari da eta espektatibak gainera indute. Eta hor gaude. Hori da esan horrengo galdera, zein da horren atzean dagoen taldea? Taldea
aurrenekoz ilusio asko. Eta gero gaude lagunak, eta gero inguruko, ja sigera pixkat jende ekipoa prestatzen eta biltzen, eta gaude iratzen lagunak ez diena baita ja teknikoki, eta badugu zuzendari artistiko bezala, ibiliko da, Getxoko Izaro Jeregi. Jon Mikel Fernández Elorz, Donostiarra, gidoiak eta zuzendari bezala. Gero kamarak, Irungo kamara batzuk, gero Bizkaitar beste kamara bat. Eta, ja, multzoa asko onditu da, eta ekipo majoa dugu, bai. Eta gero handiagoa, ez da? Bai, eta, ja, sigera, ja, dena grabaketak burutu ditugu, eta, ja, postprodukzioan gaude, ja. Zein da dokumentalaren helburua? Helburua aldatu egin da, hasieratik eta gaur egun duen helburua, edo? Ez, helburua, printzipio zen, iratxeri elkartasuna adierazi, eta Euskal Herrian torturatua izan du diren hainbat pertsonaren bosgailu izatea. Gai ematen du, denok badakigu hemen tortura sistematikoki erabili dutela Espainiar gobernuak, eta helburua bi hori esan, berari elkartasuna adierazi eta torturatuen bosgailu izatea eta salaketa egitea. Argi dago horrelako edukiak edo sortzea eta datzea zinbestekoa dela, ezta? Bizkate, adibidez kasu honetan, tortura kasuak biztaratzeko edo salaketa moduan ere. Bai, hori da. Eta iratxek sorte pixkate ukidu, bere, esan balima dago, albalima esan sortea, bere kasua, hori da, bere kasua pixkat famatu izan du da, grafikoki argazkiak atera dituztelako. Bestela pasako zen beste askok bezala. Eta bai, uste dugu beharrezkoa dela hau salatzea, eta hau gaina momentu honetan gaude historia eta bakotxa memoriak eta momentua dela horako gauzak ateratzea. Eta badaude beste dokumental batzuk eta egongo dira eta beharrezkoa dira. Zer nolako harrera izaten ari da dokumentala? Gure, hori lehen esan dizuan, gure espektatiba gainditu ditu, harrera mediatikoki ikusten da, jendea galdetzen digu, sare sozialetan mugitzen da, gero diru kampaina, diru bilketa kampaina abian jarri dugu, itxulapikoa.eusekin, eta bai, hogei egunetan iritsi gera ja aurrekontuaren erdira jasotzea. Eta, martxa honetan bilduko dugu behar ditugun xoxak aurrera egiteko. Kasua bere baitan hartuko dugu horrengoan, Iratze Zorzabal Euskal Presoak ukatu egin du, fiskalak leporatzen dizkion atentatuetan ez zuela parte hartu, izan ere gainera, lehen komentatu egin duguna, berak dio bere burua erroduntzat jo zuela Guardia Zibilak torturatu ondorioz. Deklarazio gogorrak ikusi ditugu azken egunotan, ez da? Bai, atzoko eguna gogorra izan duzen, bai. Bai, beretzat eta bai inguruentzat. Da, lehenengo aldia ez, baina urte askotan Iratxek ez du gai hau atera. Ez du gai atera eta inorrekin hitz egin. Oen da, 2017an Istanbuleko protokoloa ezarri ziotenean, Frantziko espetxean, egon zen aditu batzukin, eta hor bai atera zuen, eta bere barruak mugitu zizkion. Eta orain berriro bai berari eta bai familiak entzutea adierazpen hauek eta nahiko gogorra, bai. Hori da beste puntu importante bat, ez da, familia, lagunak, zenideak eta zuk, zu laguna zaren aldetik nola, edo zer nolako sentipenak izaten dituzu egun hauetan? Zaila, gogorra da ikustea hola, gero ama, Iratxen ama adin batekoa, ama 2 urteko alaba badaka, eta alaba baita ere mugitua dago, eta ikusten da, ez dela erresa inorentzat. Eta, Iratxe atzo deklaratu ostean eta bere parte egin da gero lasai geratu zen, bintzat pisu bat kenduzun gainetik, eta lasaia gero etxeko kintzen zuen eta lasai geratu zen. Kutxinez, hau pasa da, eta orain epaia zein den ikustea, eta ikusi behar. Zuk esan duzuna, importantea da bai hori botatzea eta hori hor geratzea, baina esan genezak sekula aizten ez diren zauriak direla, ez da?
zauriak hor daude eta ez bakarrik beretzat. Gu dokumentalean bi arnaz, adibidez, hortik jo dugu, amaren eta alabaren arnaza itolarria pixkat jokatzen, eta iratxe pairatu ditu tortura, baina bere amak jakintzuen ja dokumentalen ikusiko eta ingenun tizerran esaten du bazekien bere alaba torturatu izango zela. Eta ja mehatxua zituen, telefonoz deia jasotzen zituen, eta sufrikarioa amana eta beria izan du da. Eta eta zauriak hor daude, argi dago. Argi dago, bai oso gailatza dela, izan ere unka Euskal Herritarrek urteak pasa behar izan dituzte kartzelan, torturapean egindako aitormenengatik. Hori gaur egun, zuk uste duzu edo, nola ikusten duzu gaur egun torturen afera? Hauek eskutatzen jarraitzen dute? Bai, argi dago. Lehenko astean, Jaurlaritzako talde bat joan omen zen Kolonbiara giza eskubideak ikusteko, giza eskubideen arazo ikusteko, eta atzo ez ziren etorri Madridera. Ez ziren Madridera joan iratxen epaiketa ikustera. Oan dela 21 urte hau gertatu zenean, iratxe torturatu zutenean, Jaurlaritzak esan zuen, ingo zuela, saiatuko zela argitzen eta salatzen hau, eta ez du deus egin. Eta atzo ikusten aukera eta ez du egin. Eta gero mediotan ikusten da ere bai. Ikusten da medio ofizialetan edo espainoletan edo eskera bertzale, esker eta euskaldun mediotatik aparte paso egiten dutela eta ikusten da. Eta bai, gaina tabu bat ematen du dela, eta noizbait hartu beharko da, eman marko zaio garrantzia eman behar duena. Kasu honetan hauzi medikuak itxaropena edo piztu zitzai zuen, ez da? Tamalez horrek bakarrik ez du balio. Ez, Frantziak adibidez, euroaginduako, naiz eta lau euroagindu zituen Espainiak eskatuta, 3 euroaginduako onartu, bat atzea bota zuen, frogatutzat ematen du Espainian iratxi torturatu zutela. Baina esaten du ez dela nahikoa ez espainalatzeko. Onartzen dute frantsesek torturatu izan duela, baina hori ez da nahikoa. Eta atzo epaiketan oso argi geratu zen, testimonioan eta froga daude, iratxe torturatu izan duela, Istanbuleko protokola pasa du, argi dago, baina ez da nahikoa. Agian bai, baina suerte asko izango zen, ne asko harrituko ninduen libre geratzea. Etorkizunera begira horrelako bizipena kanpora ateratzeak edo etzaguteraztea, zuk esango zenuk edo uste dozu etorkizunera begira zeo zer aldatzen lagunduko duela? Bizikiditza itziten denean gauz asko dira eta hori baita ere parte bada eta ezin da beste aldera begiratu eta ezin da esan ez dela hemen torturatu. Estatuak sistematikoki torturatu du ez etako militanteekin, disidente edo beraiek uste zuten disidente zienekin. 5.000 eta piko kasu frogatutza daude eta asko gehiago ongo dira, askok eta askok ez dute bere burua torturatu bat ikusten. Eta niri beste honekin konparatu ez diraten hain beste jo. Eta jende askok ez du bere burua torturatu ikusten. Eta jende asko dago, eta min hori, zauri hori hor dago. Eta ez errepikatzeko berriro atera bar da, eta denok zintzoki jokatu behar dute. Otsailaren 13an gainera agertu dugun data da, eta torturaren aurkako eguna da. Zuk esango zenuke torturaren ukapen edo sistematikoa gainditu egin dugula? Ez da gainditu, ez. Hemen ukatzen jarraitzen da. Eta Jose Arregi orain da 40 urte torturatu zuten eta hil zuten, torturatu eta hil zuten. 20 urtetara, 2001an iratxe torturatu zuten. Beste 20 urtetara iratxe epaituko dute torturapean ateratako deklarazioetik. Hau oraindik ez dago gaindituta eta gero
judizialki aparte gizarteak tabu da tortura hitz egitea. Eta nik kontuatu naiz, dokumental egiten ari garenean joaten zuate batzuk eta tortura eta jendea jartzen da, ez du nahi implikatu, ez du nahi ikusten da, gai oso sensiblea da eta horrela da, eta nik uste dut handik urte batzuk pasako dira, zoritxarrez, urte batzuk pasako dira hau dena gainditzeko. Baina horretik esan duzu ebiaz, gizartea edo gizarteari begira, biktimak etortzeko eta erantzukizunak hasteko edo hartzeko unea dela argi dauka gizarteak. Baina, ez dakit, guari gera, jendeari da hori salatzen eta hori ateratzen, baina denok instituzioak eta talde gizarte sozialak denak asumitu garute hau pasatu dela, eta denok ez badugu hori asumitzen zaila da. Alde batzuk baietza esaten dut eta beste gukatzen badute, eta hemen Euskal Herrian denok jakin genuen torturatzen zela, eta Espainian ere bai. Pero... Norabidea edo bilbidea ikusita zer espero duzu Espainiar justiziatik? Deus ez. Espainia eta justizia ez doaz bat, ez dakit, ezin dian hasi. Gauz batutan, bai, oso... Bai, ikusten dute tortura, bai, Txinan, Kuban, Venezuelan edo Turkia, baina Espainian edo Euskal Herrian ez dut ikusten tortura. Hori tipikoa, inork ez du onartzen tortura bere herrialdean da, ondokoak bai, beraiek inork ez du onartzen, eta Espainia eta justizia nola baina oso politizatu dago justizia, eta naiz eta orain adibidez, etaren amaieratik 10 urte gaudela, ematen du erresago izango dela horako gauza gainditzea, baina keba ikusten da zetz. Eta, igual sorpresa hartzen dut, aurrengo astean etortzen ez hemen ospatzera absolutu dutela, baina zaila. Eta orain, gaur egun etengabentzuten den erreparazio hori helduko da? Nik ez dakit ezagutuko dugu, nik ez dut ezagutuko dudanik. Hemen igual beste, hemen duk urte batzura agian, baina nik ez dut uste. Estatua dira, eta ez dute onartuko errex sistematikoki tortura erabili dutela disidentziaren kontra. Hori oso zaila da. Bida, frankismoan gertatuako gauzak oraindik ez dira onartzen, batzuk esaten dute, ez da inbesteko, ez da... Orduan ez dut uste. Igual bai, baina, auskalo demorak esango du. Amaitzeko kima, iratze Sorzabalen laguna zaren aldetik, gertuko pertsona zaren aldetik, eta bai, gai horren inguruan, zure jakitunak edo dauzkasun aldetik, zer nolako mesua helaraziko zenioke agian gizarteari momentu honetan, epaiketa hor pilpilian dauela? Ez dakiz esan, jendea mugitu behar dela, mugitu eta zirikatu, entzat gutxinez atera behar dira gauzak. Gizartere, eta gero politikoei berdina gauzak ezin dira geratu, baina agendan ez dago hau. Hau agendan ez dago eta... Eta ez dago ongo. Ez dago ongo, ez. Mila eskerre gurekin egoteagatik, klima eta tartea eskaintzeagatik. Eta gongo gara adi urrengo berrietara. Bale, mila esker. Mila esker. Eta zuek mugitu, orain Solasaldiari irekiko diogu tartea, baina bitartean hortxe duzue horman poster dantzerki taldearen Antigone antzeslanaren bideoa klik batean. Orain arte. Horman poster konpainia moduan duela 12 urte, hasi zan, 2010ean, eta ziginen Igor de Cuadrata biok kolaboratzen apurtxu bat, antzerki hibridoago eta esperimentalago baten bila, bezala ez. Eta hori bili ginen, horrekin, beste gestio kulturalaekin, beste gauza batzuekin batera uztartzen, eta ibilbide xumea, jarraia, ekoizpenekin eta gauzekin, baina oso xumea egin genduan, Euskal Herrian ere igual gitxi ezagutu izan gintuzten, Euskal Herritik kanpo antzesten ibili ginen, eta 2019an
Xanti Agirrezabala, Jonander Urresti eta Maite Aizpurua batu jakusan taldera. Eta eurekin lehenengoz egin dugun lana Antigone edo ezetzaren beharra izan da. Antigona da Sofoklesek duela 2500 urte idatzi zuen tragedia klasiko bat, eta esan da historian gehien taularatu izan dan antzezlana omen da, eta hizkuntza gehienetan euskeraz, sekulatzen taularatu izan modu profesional baten, eta hori izan zen pixkat gure aurrekariak guk botereaz eta desobedientziaz hitz egiteko nahi baten, Antigona iruditu egun eskusarik perfektuena izan zitekela, eta Antigona maisulan bat da, baina pixka bat kontatzen zer hori bai konpartitze genuen, baina nolari ikuste genuen behar geniola buelta bat, eta pixka bat bilatu zer hori gure nolan kontatuko genuen. Eta hor, bai estetika, plastika eta dramaturgia lan kolektibo batekin, eta bai testu originaleko muina hartuta, eta gero, adibidez, eskultura klasikoen gorpuzkerak, edo 20. mendeko espresionismo eta kubismoko zantzuak hartuta, pixkat osatu dugu gure kontatzeko modu bat. Topatu arte zelan, 1000 buelta eman genion, bai, egia esan. Prozesua luzea. Luzea, alde batetik taldean ere, elkarri egokitzeko lan bat zegoen, eta lehenengoz elkar lan egite horretan modu kolektibo eta sormen kolektibo bat izanik, ez montaketa tradizional bat, ez? Bai, zegoen alde batetik gure artean moldatze bat, eta beste alde batetik Antigone hori nola moldatu, ez? Nola egin gure bertsio librea. Eta, hainbat alde batetik idazketa ariketa desberdinak eginez, eszenifikatzeko ideiak eta probak eginez, 1000 gauza ezberdin probatu ditugu, maskarak, gauza ezberdinak, eta gitxinaka, zehazten, zorrosten, eta hobetzen, lantzen azkenengo bide hori hor. Ikerketa bat egon da piezaren inguruan baita ere. Sofoklesek idatzi zuen lehen aldiz lehen bertsio hori, baina gero historian zehar idazle eta filosofo asko berrekarri izan dute lantzen den gaia gaur egunekoa izan delako. Beste bertsio batzuk. Historia osoan zehar eta gaur egun ere badelako. Guretzak hori interesgarria izan zen, Antigona desberdinak irakurtzea eta bakoitzetik edatea ideia berri horietatik, ez? Bai, argita garbi. Bertsio libre bada. Gure bertsioa da, eta badu Antigona klasikotik, noski, gure kontatzeko moduarekin. Antzezlana sortu zen 2020ko azaroaren 5ean Bilboko Arrea Antzokian, eta geroztik ibili da Euskal Herriko txoko ezberdinetan ikusi dut zer dan bai alde batetik antzezlana bea
erakusti edo baitaren metoduekin lagunduta, igual aurretik lantzen ondan talde batek ere ondoren ikusti gure lana erantzune positibo izan da. Estrena berri zanien urrengo hastien edo irabazizun Azpeitiko Euskal Antzerki Topakteetako ikusleen saria, izan zen lehenengo printza hori, eta horri bili aldan neurrian, salmentak permititzen zuen bitartean behintzat Euskal Herritik bueltaka. Ez da erresa, ez da ere, talde ez talde hasi berri bat, baina igual beste merkatu mota bateaz muturra sartzeko proiektu izan da baita ere Antigona, eta horrela ikuste dugu, badala nola da eraikita Euskal Antzerkiaren sektoreko salmenta talau, eta horre, pareta handi horretan gure ladrilloarentzat tokia egiten, egitu behala. Gabon berriro gaude gaurko Sorazaldian, gaur Jonasarekin, ondo etorri? Eta Mikel Albarezekin, ondo etorri bebai. Eta jarraian lehenengo gaia jorratuko dugu, izan ere orain egon garelako Kima Arzuagarekin, Iratze Sorzabal eta torturaren inguruan aritzen. Iratze Sorzabal Euskal Presoiaren aurkako epaiketaren bigarren saioarekin diote gaur Madrilgo Auzitegi Nazionalean, izan ere orain hori, esan dudanak, Kima Arzuagarekin egin dugu berba, Bi Arnaz dokumentalaren sustatzailenetariko bat dela eta gainera Sorzabalen laguna. Komentatu dugun bezala Sorzabalek azpimarratu egin du eta salatu egin du ere, torturapean jo zuela bere burua errudun. Ikusiko ditugu epaiketan egindako adierazpenak. ¿Prestó usted declaración en la Guardia Civil? En la Guardia Civil, en esos 5 días que estuve incomunicada, la Guardia Civil, bajo tortura, me obligó a hacer ciertas declaraciones donde me obligaron a autoinculparme e inculpar a otras personas en varias acciones, entre ellas las que me están acusando hoy mismo. Vale, esa declaración que prestó se dice, porque fue la Guardia Civil la que le dijo que lo hiciese. No me dijo, me obligó, porque si fuese decirme igual me podía negar. Pero es que llegó un momento que no podía negarme. O sea, me torturó y me obligó a hacer esas declaraciones. Auzi honek berriro azaleratzen ditu tortura sistematikoak egon direla Espainiar estatuan. Zer espero dugu gaur egun Espainiar justiziatik? Joder, galdera ona, ez dakit. Begira, tortura sistematikoki aplikatu da. Hori esaten dugunean da, esaten ari gera, tortura izan da makina politiko bat. Tresna politiko bat, masibuki eta orokorki erabili dena. Eta gainera, hainbat belaunalditan. Zeren, gure aitona amonak, aiten amonek tortura ezagutu zuten, oso tortura gogorra gainera, gerra zibilia ditu zuten arren ondorengo urteetan, gure gurasoek tortura ezagutu zuten, oso tortura gogorra gainera, eta guk tortura ezagutu dugu eta oso tortura gogorra gainera. Horren atzean dago estrategia politiko bat, terrore sistema bat, helburu batzuk dituena, oso helburu konkretuak, eta da, beldurra edatzea disidentziaren aurrean. Edo beraiek disidentziatzat hartzen duten horren guztiaren aurrean. Horrek daukan kosto humanoa, justizia ikuspegitik, askatasunen ikuspegitik, eta bar, bost ajola zaie, eta gainera guztiz asumigarria da. Zerk egiten du hori asumigarria? Isiltasunak. Noski, konplizitateak ere, hor konplize asko daudelako, funtzionarioak direnak, eta bar, politikoak, noski, erabaki politikoak hartzen dituztenak, olako estrategiak egitean, baina ere dago isiltasuna. Eta isiltasun horrek egiten du posible. Isiltasun hori kalkulatua, pentsatua da, eta isiltasuna gainera nazioartean ere. Iratze Sorzabalen testigantza honek, berak gaitasuna, niretzat miresgarria da, gaitasuna edukitzea modu gordinean, hain indartsua izate, hori guztia esan izateko horrela, horri esker eta horrek lagundu dezala eta lagundu deza torturaren gai hau ez isilarazteko. Ze hori da lehenengo helburua. Ezagutaraztea ekartatu dena, zeren inork ezin du ontzat hori eman. Nik ez dut inor ezagutzen, nire antipoda politikoetan egonda ere, hori ontzat eman dezakeena, ezta?
Bai, botere judiziala zelatago nik uste du torturaren afera bere horretan aztertzeko botere mediatikoa eta politikoa bere horretan ere begiratu behar dugula, ze sistema berdinaren parte dira. Jonek esaten zuena, tortura belaunaldi ezberdinek ezagutu dute, eta hori nolabait uste dut egikaritzen dela modu ezberdinetan. Norbaitek esan zuen trantsizioan, eurenak krimenak izango direla eta gureak akatsak izango direla, eta hor bat zegoen torturaren eta krimen, estatu krimenen nolabaiteko ulerkera zehatz bat, eta Idoia Mendiak orain dela gutxi esan zuen, Espainian estatuan torturatu dela, baino ez hainbeste, beste estatuetan ere torturatu dela, eta horrek ere erakusten du edozein kasutan sistematika izan dela, eta oso gorpuztu eta oso barrenatua egon dela estatuko aparatu ezberdinetan, eta nik azpimarratuko nuke batez ere mediatikoki nola lantzen ari den Iratxeren kasua komunikabide konkretu batzuetan ateratzen da, eta ateratzen ari da torturaren kasuistika guztia eta salaketa guztia, baina beste komunikabide batzuetan agerian geratzen dena edo azpimarratzen dena da, delituaren edo kasuaren judizializazioa eta apur bat prozesu guztia. Eta hori ere kontatu behar da, baina kontatu behar da ere torturaren kasu guztia, ze bestela, botere mediatikoa jokatzen du botere judizialaren, apur bat isiltzaile bezala, edo apur bat hori ezkutatzeko mekanismo bezala. Eta gero aipatuko nuke nazioartean ere horrelako kasuak tratatu direla, eta hor daukagu Istanbuleko protokoloa, eta torturaren salaketa ez dela bakarrik indar politiko batek egiten duen salaketa, edo mundu politiko batek egiten duen salaketa. Lakoako gobernuak ere 2017an informe bat egin zuen, eta hor zenbakiak gora behera, badago nolabiteko aitorpen ofizial bat herri honetan torturatu denaren inguruan, eta hemendik aurrera falta dena da, Idoia Mendiaren deklarazio horiek ez errepikatzea, eta benetan, horrek esan nahiko du, estatuak edo administrazioak edo indar publikoek tortura alde batera utziko dutela, baina nik uste dut horretarako ere denbora behar dugula. Otsailaren 13an torturaren aurkako eguna da, gainera zuek esango zenukete torturaren ukapena gainditu egin dugula? Ez, esaten ari garenaren ondorioz ez da. Kontuan eki behar duguna da, torturatzen duen estatu bat, sistematikoki torturatzen duena, ez dela estatu demokratiko bat. Gauza garbi esan behar dira. Hori ez dago, Europako eskubideen kartan ez du esaten. Ez da onargarria, ez da? Horregatik izkutatzen da, horregatik ukatzen jarraitzen da zuzen ere. Zeren hori onartzeak, alegia, onartzea Euskal Autonomia Erkidegoan 4.000-tik gora torturatu akreditatu izan direla zientifikoki, dakigunean askoz gehiago izan direla, 40 urtetan, datu horrek bakarrik ja deusestatzen du edozen demokraziatan bizigaren baieztapena bera. Intolerablea delako gizarte eta sistema politiko batentzat hori gertatu izana ere. Beraz, soluzio bakarra da ukatzea, hau ez da gertatu, isildu, esan honen atzean niri behin debate batean gogoratzen naiz, tortura ukatzen zuen persona batekin tokatu zitzaela debatitzea, Madrileko kazetari ospetsu bat, eta berak esaten zidan esan, ja baino, etako batzuk onartu zuten, hau manual bat zala, eta beraz, salaketa hori guztiak dira, manual baten arabera bereek egiten dituztenak. Eta horren zaten, baina hori nuna etortu du. Karo, hori etortu zuen, torturatu ezan ondoren. Beraz, egia da, torturatzen da persona bat, esateko, berak torturak salatzen baditu dela, behartu egin dutelako etakoek hori esatera. Beraz, ja, ukapenaren momentu gorena. Beraz, bai, ukatzen jarraitzen da tortura, argi eta garbi, ez? Iratxek bere adierazpenetan eta epaiketan ematen ari den deklarazio guztietan, inkluso esaten du berak beste pertsona batzuk salatu zituela, ezagutzen ez zituenak delitu batzuk inputatzeko. Askotan, etaren ekintzen ondorioz, biktimen afera guztian esaten da Euskal Gizarteak isiltasuna mantendu zuela urtetan zehar, eta horrek Euskal Gizarteak konplize egiten duela, etaren konplize egiten duela. Apur bat formula matematiko berdina erabiltzen badugu torturentzat, hemen badaude indar politiko batzuk, indar sozial batzuk, tortura bera ukatzen dutenak eta isiltasuna mantentzen dutenak. Eta berdinaren gatik esan dezakegu, momentu batean ere, torturak, Euskal Gizartea ez, baina bai indar politiko batzuk konplize direla torturaren isiltasunaz eta torturaren sistematizazio horretaz. Eta
Esan nungo nuke, Europan ere horrelako kasuak eman direla beste estatu batzuetan, baina Espainiar estatuarena rankingaren lehen postuan dagoela. Eta inkluso esango nuke ere, Europako estamentu ezberdinetan ez dela oso erosoa kasu hauek salatzea, kasu hauek ageritara ekartzea, eta aitortzea lehen mailako estatu batek, Europar Batasuneko lehen mailako estatu batek horrelako erabilpen sistematikoa egin duela. Orduan, Espainiar estatuan isiltasuna badago, Europar Batasunean esan dezakegu ere deserosotasuna dagoela horrelako kasuak tratatzerako orduan eta honetaz hitz egiterako orduan. Bai, eski Europar potentziek Espainiarekiko duten politika, ez dakit uste behin edo behin aipatu izan dugula hemen, konplizitate erabatekoaren izan da, bai, frankismoaren aurrean. Nolabait, Espainia da, estatu bat, zuk esan dugun bezala, Europar Batasunean lehenengo mailan dagoena, momentuan Europako laugarren ekonomia da, Atlantikoan dago kokatua, lurralde estrategikoa da, ez da, Europaren barruan. Espainiar estatuarekin, Europar potentziak, Europar Batasunak egin duena, oro har, kontraesanean dagoera bat, Europar Batasunak berak dituen printzipioekin. Hor dago hipokresia ikaragarri bat, hipokresia historiko eta politiko ikaragarri bat, eta hori sufritu dutenak izan dira republikano zaharrak bai, ezkerreko jendea, baina euskaldunak ere. Euskaldunak ahaztuak izan gara 20. mendeko historia kontatzen denean, fasismoak, nazismoak, eta barre dituzten jarrera horietan guztietan euskaldunak ahaztuak izan gara, gure eskubideak ahaztuak izan dira, etengabe, ezta? Eta segida horren beste muturro bat besterik ez da, torturaren kasuarekin gertatu dena, edo egunkariak itxi direnean, edo legez kanpo utzi direnean alderdi politikoak, eta hori Espainian egiten da, zen Frantzian ez dira trebitzen. Hori egitera, Frantziak bere historia odoltsua daukan noski Argelian adibidez, ez da, 20. mendean, baina Espainian gertatzen da, eta hori onartu egiten zaio Espainiari. Hungriari eskatzen zaizkio kontuak berehala. Turkiari esaten zaio ezin duela Europar Batasunean sartu, ez dituelako giza eskubideak betetzen. Serbiari ez dakizen bat barrera eta baldintza jartzen zaizkio. Orain ez blokatu zaizke diru batzuk sententzia batez betetzagatik, hemen Espainia estatuan berdina da hitz egin genezake, baina ez da gertatzen momentu honetan. Hori da. Bat gai honen inguruan? Nik uste dut horrela nahiko argi geratu dela. Gai esatuko dugu oraingoan, izan ere Euskararen inguruko berri asko jagatu zaizkigu azken aldian, Euskara erdigunean jarrita. Egoera, oztopoak eta hezkuntzaren egoera ezagutzeko, gurekin dugu pantearen bestalboan Ainhoa Astigarraga, Estelas Hezkuntza Sindikatutik, Gabon Ainhoa. Bai, kaixo Gabon. Kaixo Gabon. Aurreko astean Laudioko epaile baten epaiak hankasgora jarri zuen Euskararen panorama, horrelako egoera bat ikusita, non gelditzen dira herritarren hizkuntza eskubideak? Non gelditzen dira herritarren guk ere hori jakin nahiko genuke, ezta azkenean euskarak gure herrian oraindik oztopo asko eta zailtasun asko dituela garbi dago. Epai hau adibide bat besterik ez da izan, baina gure herrian horrelako adibide ugari ditugu, ezta. Kontuan izan behar dugu lehenik eta behin oraindik euskara hizkuntz gutxitu bat dela, baina estatu propiorik ez duen hizkuntz gutxitua dela. Eta horrek noski baia lehenengo eta behin kinka larri batean jartzen du euskara hizkuntz gutxitua den heinean, mehatxupean bizi da eta bi hizkuntz hegemoniko handien presiopean bizi da, ezta. Eta azkenean estatu propio hori ez izateak egiten du euskaraz hitz egiten den 7 lurraldeetan administratiboki eta juridikoki oso egoera ezberdinak topatzea administrazioek gure hizkuntz eskubide individual eta kolektiboei ematen diguten tratuaren inguruan, ezta? Eta hau izan da adibide bat. EAen ofiziala den bitartean iparraldean euskarak ez dauka inolako aitortza juridikorik. Eta Nafarroan, zer esanik ez, Nafarroako territorioa 3 zatitan dago banatuta eta eremu euskaldunean bakarrik bermatzen da adibidez euskaraz ikastea edo zerbitzu publikoetan hainbat postu gutxi batzuk euskaraz izatea. Orduan oraindik
badugu lan handia euskararen ofizialtasun errealaren aldarrikapenean eta baita ere badugu lan handia eskubide individual eta herri bezala eskubide kolektibo horren aitortzaren bidean bai. Nolakoa da egun hemen dugun hezkuntza komunitatea? Bueno, nolabait esateko hemen aitortza garbi bat egin behar zaio eskola publikoak egin izan duen azken hamarkadetako bilakaerari, ezta? Adibidez esan dezakegu, Euskal Autonomia Erkidegoan hezkuntza sistemaren 77% D eredua ematen dela, ezta? Euskarako hor zabalkunde handia bizi izan du eta D ereduak sekulako garapena bizi izan du, bai? Eta batez ere sare publikoan, zeren sare publikoaren 95% D ereduko sarea da, sare euskalduna da. Gurean B eredua eta A eredua oso erresidualak dira, ezta oso gutxi dira. Ez da berdina Nafarroan, Nafarroan euskarazko eredua, D eredua 25% inguruan dago, eta iparraldean euskal murgiltze eredua 7% da bakarrik. Oraindik han existitzen dira eta indar handia dute batere euskararekin harremanik ez duten ereduek, Gurean, pausu batzuk eman ditugu, bide honean goaz, horrek euskola publikoak aitortza berezi bat behar du, ezta, berak egin duen esfortzuari esker, gaur egun gehien euskalduntzen duen sarea delako. Nagusiki euskal gizartea eskola publikoa momentu hontan euskalduntzen ari delako. Eta horrek aitortza garbia merezi du, baina noski bai da egia gazi-gozoak ere gure sisteman badaudela. Eta lanbide heziketan adibidez sekulako nolabait esateko sekulako hizkuntzari, sekulako balio utilitarista eta merkantilista ematen ari zaio, eta lanbide heziketan adibidez kontutan izan da oinarrizko hezkuntzan eta batxilergoan zenbat D eredu dagoen, oso aipagarria da esatea lanbide heziketan ordea ematen den euskarazko eskaintza oso eskasa dela, eta hor Eusko Jaurlaritzak egin zezakela askoz ere apostu irmoago bat, bertako plantillak euskalduntzeko eta euskara bultzatzeko. Bai. Eta, amaitzeko edo zentzu hortan argazki hori pixkat ikusteko, hor badauzkagu azken urtean ISEIB-ek publikatu dituen emaitzak, bai? Non esaten den argi eta garbi, naiz eta euskararen zabalkundea oso handia izan gure hezkuntza sisteman, ez dela bermatzen helburu guztiak lortzea. Ainhoa, nola definituko zenituzkete, Bai, entzuten duzu? Bai, eske zintuztedan ikusten. Nola definituko zenituzke azken urte hauetan herria euskalduntzearen bidean egin diren aurrera pausoak? Hombre, onak, ez da, hor azkenean lan handia egiten ari dira, bai alde batetik euskalgintzatik, bai ere bestetik kontseilutik, hor atxikimendu handia dago gure gizartean euskararen alde, nik uste dut. Baina bai da ere egia globalizazioak eta teknologia berriek ekarri duten gaineskaintza, aisialdirako gaineskaintza ikaragarri hori ere atentzioa jarri beharko liguke beste hainbat aldagai batzuetan, ezta? Eta adibidez da gure herrian zenbat produktu kultural kontsumitzen ditugu euskaraz. Zeren berez, egiten ditugu ekitaldi asko euskararen alde, Korrika dela, Durangoko azoka dela, kontseiluak berak antolatzen dituen ekitaldiak, eta berez ikusten da orokorrean atxikimendu handia eta babesa handia jasotzen duten mugimenduak direla. Baina gero, herrigintzan ez dakit ze puntutaraino benetan egiten dugun apostu euskararen alde, ezta? Euskarazkenean herrigintzari txertatu behar zaio. Ez bakarrik hezkuntzaren arlotik, eskolak bakarrik ezin du
hau eremu formala, eskolako eremu formalez aparte, eremu informalean ere aplikatu beharreko bide luze bat ere badaukagu, ezta? Eskolaz kanpoko ekintzetan, aisialdian, eskola kirolean, kontsumitzen ditugun produktu kulturaletan, oraindik badaukagu lan handia egiteko, bai. Besterik gabe, Ainhoa, mila esker gurekin tarte hau egoteagatik. Bale, zuei, eskerrik asko. Besokada bat, agur. Agur. Eta hezkuntzarekin gaudela, Eusko Jaurlaritza hezkuntza lege berri bat lantzen ari da eta eztabaida puri-purian da. Bi erronka nagusi daude aurretik. Euskalduntzea bermatzea eta segregazioarekin amaitzea kurrikulumaren auzia ere hor dago bada. Euskal Eskola Publikoa Sarro Plataformak ohartarazi egin du ez duela onartuko ikastetxe publikoak eta itunpekoak parekatuko dituen hezkuntza legerik. Entzun dezagun Itsaso Gabiria plataformako kidea. Ez dugu denborarik izan plataforman aztertzeko ondo atera den dokumentua. Lehenengo eta behin bidali behar digute, guk parte hartu genuen bilera horietan eta espero dugu Eusko Jaurlaritzatik dokumentua bidaltzea. Beraz ez dugu aukerarik izan. Apur bat esperoan gaude ia gure aportazioak kontutan hartu da bezan, ala ez. Eta noski ere, gero irakurri ostean egingo ditugu alegazioak edo dana alakoa ez baldin bagaude ados. Ikasleen erdia sare publikoan matrikulatzen da eta beste erdia itunpeko ikastetxeetan orkokatzen dute segregazioaren muina edo. Ados zaudete horrekin? Datua horrela bere horretan eta beste gehigarrerik gabe botatzeak ez gara matza oso urruti ez. Nik uste dute aditu asko parte hartu dutela, eragile 10 eragile izan direla hezkuntza legearen inguruan aritu direnak, alderdi politiko, ideologia ezberdina dituzten alderdi politikoak ere ibili direla, ezta? Eta iruditzen zait denbora eduki dutela gauza askotan sakontzeko. Nik hemen asko aipatzen da euskararen kontua eta segregazioaren, iruditzen zait ados nago zurekin, uste oso puntu importanteak dira, baina ez dira bakarrak esan nahi, hemen ere aldiketa gehienak eta horren barruan gauza asko sartzen dira. Itxoen momentutxu bat, publira behar gara teknikariek esan diate, 2 minutu edo eta bueltan egongo gara. Amaikak aukerak eskaintzen ditu. Eman aukera amaikari. Aukeran, amaika. Euskal Herriko aktualitatea ikusteko eta jarraitzeko beste modu bat da Amaika Telebista. Eguneroko gaiak alde batera utzi gabe, itzalean direnei arreta eskainiz eta tartea emanez. Errealitatearen 11 alde ikuspuntu guztiak kontuan hartuta. Gertatutakoa, zuzenean eta eskura. Noiz nahi, edonon eta euskarri guztietan gainera. Telebista egiteko beste modu bat posible delako. Euskaraz, gertutik eta konfiantzaz. Egin dezagun. Bat izan, Amaika egin.
Orain bai dena prez bago de solasaldian. Geunden, Jonasa zegoen berba iten, eskuntza... Interesgarria baziren iragarkiak, Eskuntza legearen arira, komentatzen nahi zinen? Hori da, gai asko daudela, mai gainean, adibidez, nahi dugun gizarte mota, hor jokatzen da, ikasle kritikoak nahi ditugun, adibidez, konprometituak nahi ditugun, gaitasun ezberdinak izango dituztenak bizitzari aurre egiteko, elkartasuna, ezagutza, jakintza, gauza pila bat jokatzen dira hezkuntzaren baitan, eta horien barruan dago euskararena eta segregazioarena jakina, ezta? Euskararena gainera gizarte kohesioari ere asko eragiten diona, eta itxuraz, momentuz, ez dago ausardia nahikorik eragileak eskatzen ari diren pausoak emateko. Eta orduan, nik ere aztertu emarko nuke ondo atera dena zer dan, baina pena emango lidake hezkuntza komunitateak eskatzen duen hori, alegia pauso ausartak ematea, emango ez ematea. Iruditzen hori, ordainduko dugula etorkizunean eta segregazioaren inguruan uste dut ari direla akordio batzuk egiten, ikusi egin barko nituzke, baina pozgarria izango litzateke hori, segregazioaren faktoreak anitzak dira, ez bakarrik titulartasunari lotuak, ez da titulartasuna momentu batean faktoreat bihurtu daiteken, baina neurriak ere hartu daitezke, titulartasun mota ezberdinak lantzeko eta horrekin ere segregazioari aurre egiteko. Orduan, bai daukagu arazo hori eta ni postuko nintzateke neurri ausartak eta gogorrak hartzea ere gai horren inguruan, noski. Nik ere dokumentua bere horretan ez dut ikusi, ez dut aztertu, baina bai entzun ditu dela gorko adierazpenak, eta hor balorean jartzeko bada, hezkuntza komunitateak aktiboki parte hartu duela, bai tramite parlamentario guztia, baina baita ere tramite parlamentariotik dauden bestelako prozesuetan. Uste dut, egia da segregazioa eta euskera, edo ez, afera linguistikoa badirela bi elementu nahiko garrantzitsu edo garrantzitsuenetarikoak, baina uste dut ere akats bat izaintekela momentu batean, bi elementu horiek isolatuta aztertzen. Nik uste dut guztiz lotuta daudela. Inklusioarena edo segregazioarena, bai, titulartasunak eta publiko-pribatu dikotomia horrek badauka pisu nahiko nabaria, baina distortzio linguistikoak edo arrakala linguistikoak ere nik uste dut segregazioan nahiko paper garrantzitsua jokatzen duela, eta bi elementu horiek, euskara eta segregazioarena, integralki aztertu behar ditugu, eta dokumentuak uste dut barnabiltzen duen aferetakoa da, segregazioan behintzat, eskola maparen berraztertze guztia, eta eskola maparen berraztertze guztian sartzen dira eskola publikoak, kontzertatuak eta pribatuak, eta uste dut horrek ere bermatu dezakela bestelako ikuspegi zabalago bat eta integralago bat, eta uste dut gaur edo, urte honetan egingo lehen legeak publikotasunaren bestelako kontzepzio bati bere horretan ez diola helduko, indarko relazioa beste bat delako, eta uste dut hor beste horreka batzuk egongo direla, baina horrek heldu beharko lioke aurrera begira. Eta euskararen afera guztian, uste dut hartu den terminoak edo hartu den erabakiak alde positiboak izan ditzazkela, baina alde negatiboak edo arriskuak ere izan ditzazkela, eta hitz egiten ari da une oro ereduen inguruko ez, A, B, D ereduaren inguruko hori apur bat gainditzeaz eta inbertsio linguistikora jotzeaz, baina hori ere zehaztu beharko da, ikusi beharko da ere euskara benetan hizkuntza traktorea den eta zentrala den, edo bestelako formulazio batetara jotzen diren, ze goratzen naiz orain dela urte batzuk Nafarroan ere ezarri zen eredu trilingüe bat, pai izeneko inglesa ere txertatzen zuena hezkuntza eremuan, eta hori izan zen eskusa bat euskara baztertzeko. Orduan, bere horretan aztertzen badugu esaten dena, alde positiboak izan ditzazke aplikazioa, baina alde negatiboak ere nabariak izan daitezke. Orain epatu dituzun ereduei dagokionez, Itxaso Gabiriak, entzun dugun neska, erantzi egin du eskaintza publiko nahikoa dagoen zonaldeetan, itunpeko ikastetxe berriak eraikitzea debekatu beharko litzatekeela. Hala uste duzue? A ber, hitz egiten dugunean itunpekoaz zertaz hitz egiten ari gara. Igual termino batzuk argitu egin barrituko, eta lehentasunak ere... Bai, eta lehentasunak ere non dauden ikusi egin barko dugu. Esan, lehena epatu dugu nabia puntu horretatik. Ze ikasle irteera profila nahi dugun, eta ikaslearen irteera profila lehia, bentsat 18 urte dituenean, zenolako balore gaitasun izango dituen persona horrek hori balin bada helburua,
zergatik baztertu behar dugu gurasoek edo langileek edo ikasleek beraiek nolabait autogobernatzea neurri batean parametro batzuen barruan, helburu komun batzuen barruan eta beti ere baldintza batzuen barruan hezkuntza hori. Zergatik mugatu a priori hori guztia. Jakina hori ondo egin behar da, ondo antolatu behar da, ondorio positiboak izan ditzan eta publikotasun partekatu bat eduki dezan horrek. Baina, behin baino gehiagotan esan dugun bezala, sistema vertikalegiak edo administrazioa gizartearekin daukan harreman hori ere birformulatu behar da. Eta horrek ere gauza positiboak eta onak ekar ditzake. Horrek ero formula juridikoa kontzertatua ditzen balen badiozu ikastola bati adibidez, kontzertatu izango da juridikoki, baina beste gauza asko kontzertatu edo pribatu bezala ere dira juridikoki, nahiz eta gero egiten duten lanaren bokazioa guztiz publikoa esan. Beste kontua da hor kritikoak eta oso exigenteak izaten, ni horretan ados egongo litzake, baina a priori debate batera ezin gara joan mugatuz dena zaku berean sartuz eta ez ulertuz, gure gizarteak ere eta Euskal Herriak ere badaukala badituela bere helburuak, bere trajektoria ere badaukala, euskara ez dela ofiziala toki askotan eta hor gauza asko sartzen dira eta ezin dugu jokatu beste eremu edo beste geografia batzuetan egongo bagina bezala. Zeren baditugu ezaugarri propioak eta kontuan hartu behar ditugu ere. Azkeneko minutu erdi zuretzat, Mikel? Nik adierazpenekin ados egon naiteke, baina uste dut lehen esan dudanaren ildotik doazela hau da, publikotasunen inguruko eztabaida integral bat eman behar dugula. Eta publikotasunen inguruko eztabaida integral bat ez badugu ematen horrelako adierazpenak oso epe motzekoak dira eta nahiko faltsuak izan daitezke. Horrelako neurri bat hartzearren, nik lehenengo ikusiko nuke, hezkuntza publikoan ze neurri implementatzen diren, euskarari ze presentzia ematen zaion, langilei ze eskubide bermatzen zaizkien, eta inkluso ikastolei eta bestelako kontzertatu ere, ze neurri inposatzen zaizkien segregazioarekin amaitzeko. Eta behin ikusita neurri horien guztien ez, apuru bat helburua edo ondorioa, orduan sartuko ginateke urrengo belaunaldiko publikotasun eredua definitzera, baina momentu honetan uste dut nahiko zaila izango dela horrelako neurriak implementatzea, esan dudanagatik, alde batetik publikotasunen inguruko eredua eman gabe dagoelako, eta beste alde batetik indar politikoen arteko harremana horrek indar korrelazio bat eskatzen du eta ez dut uste legak hori barne bilduko duenik. Mila esker bikote beste behin gurekin egoteagatik onaino gaurko solasaldia eta zuek gogoratu bihar hemen egongo garela berriro, gaueko 9:00 laurden gutxitan eguneko asteko eta hilabeteko gakoak aztertzeko. Mila esker eta gabon.